Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Eva Koblukowska. Munduko Atletismo Federazioak eta Nazioarteko Olimpiar Batzordeak gizonen eta emakumeen lehiaketak bereizten dituzte. Eta aspalditik saiatu dira gizonen eta emakumeen arteko muga biologikoak ezartzen. Kirolariak umilatuz, errudun bihurtuz eta baita zigortuz ere. Hegoafrikako Keister Semenya korrikalariarena da azken urteetako kasurik ezagunena. Hala ere, badira beste kasu batzuk ere mingarriak bezain ez ezagunak. Eva Koblukowska korrikalari poloniarrarena esaterako. 1976ko Tokioko Olimpiar Jokoetan urrezko domina irabazi zuen 100 metroko txandakako lasterketan eta brontzezkoa 100 metrokoan. Munduko marka berria ezarri zuen. 1975ean 100 metroko munduko marka berria ezarri zuen. 1976ean urrezko bi domina eta zilarrezko bat irabazi zituen Europako Atletismo Txapelketan. 1977ean Munduko Atletismo Federazioak sexua baieztatzeko proba biologikoak egin zizkieten atletei Europako Koparen aurretik. Ohikoa zen nazioarteko txapelketetan parte hartzen zuten emakumeei genitalak aztertzea. Koblukowskak ez zituen Munduko Atletismo Federazioaren proba gainditu. Munduko Atletismo Federazioarentzat ez zen emakumea. Koblukowskak ez zuen parte hartu txapelketa hartan. Ez da 1978ko Mexikoko Olimpiar Jokoetan ere. Umilatuta, agailduta, goi mailako kirola utzi zuen 21 urterekin. Munduko Atletismo Federazioarentzat emakumeetzen ura ama izan zen Olimpiar urtean. Eta urte horretan bertan, federazioak aldatu egin zituen sexua baieztatzeko probak. Berandu egizan.